Bezperan gertatu bezala, ikusgarria izan da Euskal Herriko itzuliko bosgarren etapa. Iesaldi saiakera asko izan da Ibartik abiatu herritan, baina Movistarrek ondo lotu du lasterketa. Guztiak elkarrekin iritsi dira Iastiako igoerara eta bertan jodu erasoa Alejandro Valverdek. Dotore erantzun du orde Alberto Contadorrek eta favorito guztiak elkarrekin iritsi dira Markinako zuzengunera. Bertan ez ustean Ben Swift izan da azkarrena. Bihar amaituko da itzulia eta bertan erabakiko da nor izango den garailea. 12 segundoko tartea dago Contadorren eta Valverderen artean eta atzerago 41 segundora ageri da Kwiatkowski.